guantxe hasi zela, guendala urte bete hasi zela, aizkoran, eta aizkoran sekula ibili gabe. Bai, ala da, bai. Hasi nintzen mutilakin eta entrenamenduta juten nintzen ikustea, hola, bakarrik ikustea, Eta esan hor, hau erresa emateo. Hola, egur baten gainean da aizkora batekin, a ber, que no puede ser pa tanto. Eta bai, bazan, Bai, bastante kua. Bai, entrenamendu baten probatu nun eta esan nun ba. Ze ona, me encanta. Eta nor da zure mutila? Hemen bakizu gustatzen zaigu kotilegoak eta bai, saltzeko. Ne mutila Suarri Rodríguez da. Ona, Bai. Vale. Eta mindala 5 urte edo hasi zan aizkoran bai, tan nahiko marka politiakin ditu, así que... Eta zure bai hasi zea, eta topera zoaz, Hombre, entrenamendu ona, entrenatzaile ona dakat, así que eso espero. Oida, beti izategu ikasliak entrenatzailei pasaite diola, ez da? Claro, horren bila zoaz orduan. Claro, bai, a ver... Eta, bueno, gauza da, gustatzia, goxatzia, eta esatia ni hasiko naiz hor, baina zure helburua da Euskal Herriko txapelduna izatea. Ez zea helburu makal batekin hasi, Claro, bai, a ber, zai izango da, urten behintzat, baina, oida, aurtengo helburua, oida. Ego gaina, nola araban ez daude aizkolariak, hemendik, un aviso, mesedez, aizkolari berriak, araban, Orduan arabako txapelduna zea. Bai, jokatu gabe. Katxila, parreitu. Baina txapela zakat, Ez dakazu txapela. Orduan, Gipuzkoako txartela indet, federazioa, eta... Orduan, Gipuzkoa rabezela. Txapelketa jokatuko, eta así que... Haupa, Gipuzkoa, bizkaitarra irabazi behintzat, Zeratuko nahi, bai. Eta, bueno... Eta hoi, bai, helburua hoi da, Euskal Herrikoa... Nungua zehazu, arabako baina nungua. Heredia. Bai. Eta han bertan, zer dakazu, ustiate gila, baratza, danetik dakazu, o nola? Bai, ganatu baita ere... Baserritarra zea orduan? Bai. Betianik, bueno, gurasoek eta bai. Eta nola izan dugu baserriak? Fernando de Barrena, gura bizena, bai. Bai, eta bueno, ekoste ditugu lekaleak eta gero atzokaz berdinetan saldu. Bai, arrasaten, oinatin, eta hola mugitzen gara. Tokatzen zaizu zuri, plazaz plaza ibiltzia eta merkatuz merkatu? Batzutan bai, iten dugu aizpata bilok pixkate... Txandaka ibiltzezate? Hori da, txandaka, ez dela juergak eta... Ezin. Resakak injun, hori ez da ona, baino bai, saiatzen gara. Jungo zinean merkatu bateare bai iltziakin, ez da? Ezatu iltziakin ondo saltzeala, Bai, bueno, hori esatute, bai. Baino, no lo comparto. Oida, gabe hobeto. Bai, fresko fitia. Eta orduan, zertzate, bi aizpa zeate? Bi aizpa, hori da. Eta gero, amak bai jutea oinatira, eta bueno, danak, lauro juten gara ezoketara. Vale, eta zein ibiltze da baserrian gehiago lanean? Zuke bai baserriko lan egiten duzue? Aita, bai. Aita. Baina gehienetan, bai. Karo, azkenean aizpata bilok ikasten egia, eta orduan... Danea ezin? Ezin da. Vale. Bai, arratsaldetan eta lagundu aitai, baina berez aita. Bai, eta badakit lehen aragitako behiak zen euskatela, ez da? Bai, saldu zituen aita, baina bain enteatu naiz, como que igual bi horrak ejartzaitula, así que mira, que no sé ya... Edo ardik edo ez dakitzer. Zio, se kendu dut, aia zeo ze falta zaio bizitzar, ez da? Seguro. Bai, azkenean, hainbeste urte ganadoakin, mantendu inbiar. Mantendu eta... Eta norbea mantendu ere bai, no? Bere biziko zau da, ganadua. Oina ez dakizein, trikiti sagortzeu, baina alare, azpertzea eta... Eta baratzan, zenbat lur zaidaka zuen, nola iten dezu? Pues karaban dia hektareak bezala, ez dia baratzak hemen bezala, orduan ez dakite nola esan, baina... Zenbat hektareak kudeatzen dituzue? Pua, ez dakit. Asko? Ez dakit nola esan, baina, bai. Eta hori dana mekanizatua da? Patatare bai, baina esaten, mekanizatua da, hori dana nola landatzen dezue? Makinakin da eta jasotare bai, Makinariakin, karo, bezala. Bai, makinariakin eta gero hartu, bildu baitare, makinariakin. Bai, gaina badakit, bueno, ez dala Tolosako babarruna bezala jarri bihar goraka, han lurren azten dira, ez da? Mata baja, oida, hemen Tolosan, iten dana da, mata alta. Baina landatzen jugu Tolosako babarrunak, Bai, Batzuk esatik dute, hoi ez da Tolosako babarruna, baina, bueno, bada, baina ez berdina.